Arluxet iztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza. Lizar, izena, botanikan, olea familiako eta fraksinus generoko zueitz kaduzi folioen izen arrunta. Lizar arrunt, osto oposatu eta inpari pinatuak, panikulatan bildutako lorea petalo eta sepaloak eta samaramotako fruituak ditu. Eskualde Atlantikoan azten da. Utzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu lizar hitzarentzat, lizar ondo. Hainbat iztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Basarriren Euskal Herria itxusteretik pasarte bat hartu dugu gaurko testu inguruan kokatzeko. Altza talizar, aritz tapago, gaztain diin txaurtarte, milaka urtez gure saietan egon zaretenak tente, etzaituztegu ikusten inun eta guna egabetan bete. Lur santu, ederrauek utzita noruntz gordeak zerate?